urte bete bat gehiago amaitu egin zaizkigu ja irrati tailerrak eta tira ba DBHko laugarren kurtzeko ikasleak pasatu dira hemendik helburuak askenean ba pare bat izaten dira gehien bat alde batetik beren euskararen erabilera bultzatzia eta beste alde batetik baita ere ba irrati gintzako bueno ba xetasun batzuk edo nozio batzuk eh, jasotzia eta horretaz gain baita be, ba, gai desberdinak jorratzen dituztenez, ba, gai horiek ere pizkatxo bat ba, bezaten hasten gara basan faustoekin, baina esaten ditugu karnabalak, teknologia berriekin amaitu dugu, Eta, bueno, ba, askenian aurtengoan ikuste dut poliki-poliki ja forma hartzen dagoela eta variedade gehiago hartzen dagoela, hasi ginenetik, ba, dagoeneko ikusten dut tiru urte edo ja, joan saizkigula, eta, bueno, ba, pena pizkatxo batekin baita be, ba, gaurkoak laugarren mailakoak zirelako eta hoiek ez itxugu ikusiko gehiago, zeren debe tik irten egiten direz, baina, bueno, datorren urtean lehengo mailako berriak izango ditugu eta hause da errobera bat inoiz amaitzen ez dana eta espero dugu ba urte askotarako izatia. Albisteak ke eguneroko albisteak irakurtzen dozu ez, ala... Bai. Telebistan eta horrelan ikusten dut, baina zima, segunero ba, albistea goizean saspitan emoten dutenak eta ikusten duze gertatzen da munduan eta informatzeko eta... Bueno, a, zuek pentsatu, deko zue aukera, um, ba, zuen gune bat egiteko edo zuen albisteekin edo ze, ze atal da zuen txako garrantzitsuna? Nola egingo zenuk, osea, holako atal bat egiterakoan, zelakoa izango zen? Adibidez, ez dakit, eh, behar bada, musika taldeekin edo, elkarrizketak? Edo kontzerturako informazioa eta horrela, eh, gen, gen digaz, eh, jende gazterako eta informatzeko edo kontaktuan hori dukitzeko. Algazkiak eta bidaltzeko prez edo zuzuek egindako bideoak edo, zer ikusten duzue? Adibidez, ointxe bertan, e, eh, klasetik irtetxerakuen, zer, zer ikusten dozue dagoela txarto. Ez dakit, ba, espaloia apurtuta edo ososera apurtuta, ba, bueno, atal bat eta bidali. Ze oser ikusten zutenian, ez dago la ondo, problema barik. Bidali beraiei, deitu geuri do dena delakoa, eta esako dugu problema barik. Entzule batek deitu dau eta esan dau, ez dakit, adibidez. da, ba, ez baparke hau zeko, zikin, zikin eginda dagoela, eta kokotera dagoela, eta nahi duela ja, garantizao. Bi egunetan asko jota, hau zer garbituta, baina goitik bera. Eta hori horrela da, eh? Osea, benetan.